Kaixo, ongi etorria, funtzio kuadratikoak errepasatuko ditugu. Orduan gogoratu bere forma orokorra dela, I berdin A isa berbi gehi B isa gehi C. B eta C izan daitezke 0, baina A ez, bestela funtzio lineal bat atako litzaiguke, lehenengo mailakoa. Zer gertatzen da arekin? Bi puntuak hauek dira. A baldin bada positiboa, 0 baina handiagoa, parabola latatzen da. Eta orduan hemen minimo bat izango genuke, erpinean. Eta baldin bada A negatiboa, hola izango litzateke, beruz bera adarrak, eta izango genuke maksimo bat. Erpina kalkulatzeko hau erabiltzen dugu. Minus B zati bi bider A. Beste bideo batean azaltzen dizut nondik datorren formuloi. Eta I aurkitzeko ordezkatu beharko genuke, ikusiko dugu nola egiten den. Eta gero bestetik, non ebakitzen du ordenatu ardatza? Isa 0 denean, C altura hartzen duenean. Hola baldin bada. Eta baldin bada C hortik pasatzen da. Horrela pasatuko da, edo horrela pasatuko da, baina beti C puntu hortatik. Horren, guretzako C oso importantea da. Funtzio honekin hasiko gera, zenbat balio du ak? Bat. Eta B ez dago, eta C minus lau. Orduan, B ez badago, erpinatzat oso eres kalkulatu ezakegu. Zesan dugu, formula erabiltzen dela, ezta? Eta B ez badago, zenbat balio du isak? 0, ezta? 0 zati zenbaki bat, 0. Orduan, gu badakigu, isak 0 denean, hor dagoela, erpina. Horren, ordezkatu behar dugu 0 hemen. Jartzen badugu, I berdin 0 berbi ke lau, atatzen da minus lau. Orduan, erpina hemen dago. Isa 0 balio duenean, ik minus lau hartzen duenean, hau jarko dut. 0 minus lau. Eta beste galdera, gure funtzioa zer da? Positiboa da negatiboa? Positiboa, ez da? A positiboa da, horrela da. Beraz, erpina, izango da, maximoa edo minimoa? Minimoa. Positiboa delako, horrelakoa da. Horrean jarko dugu, erpina hau dela, eta hori da minimoa. Horren, ikusi behar dugu, isa ardatza non ebakitzen duen, eta I ardatza non. I ardatza jakiteko non ebakitzen duen, zer egiten dugu? Jartzen dugu, I berdin 0. Bestela dugu aurkituko. Orduan, zego dugu, jarri berdin 0. 0 berdin, isa berdin, ke lau. Hau, neko horrexea da, ez da? Minus hau, pasatzen dugu horrean, lau. Jartzen dugu erroketa moduan, eta bi soluzioak izango izateke bi eta minus bi. Bi puntu ditugu. Orduan, aurkitu dugunean hori, goazen hemen jartzea. Zer dira batidura puntuak? Isak minus bi balio duenean, I 0, eta isak bi balio duenean, ik 0. Bi puntu hauek dira. Batidura puntu. Eta I ardatzak nune bakitzen du. I ardatzak ikusi dugu. Justu hemen, 0 minus lau. Funtzioa zailago izango baliz, jarri bat nuke, isa berdin 0 eta ordezkatu, eta ikusi nun dagoen, ezta? Orduan, atazaigu hau, 0 minus lau. Honera iritsi ondoren, egokiena izango litzateke taula bat osatzea eta parabola grafikoan irudikatzea. Horra, jarriko dugu, isa eta I, jakin barru ze balio eman. Nola jakiten da hori? Joazten dira erpilera. Isak zibat balio du, 0. Orduan hartuko ditugu batzuk txikiagoak eta beste batzuk handiagoak. Adibidez, hemen jartzeko du 0, bat, bi, iru, eta goraka, minus bat, minus bi, minus iru. Erdian jarri dugu, erpina. Orduan, 0 balio duenean isak, ik zenbat balio du, hori badakigu, minus lau. Hauek ere badakizkigu, ezta? Minus bi denean, 0. Bi denean, 0. Orduan, batak faltatzaigu bakarrik, minus bat bat, iru minus iru. Hasiko gara positiboekin. Isak balio badu bat, ordezkatuten dugu. Bat berbi, ke lau. Hoizan bada, bat, ke lau, minus iru. Eta beste gauza bat gertatzen da, hemen ordezkatzeakoan ere, zenbat datako zaigu?
minus iru. Ateatzen dira beti berdinak, alde batea eta bestea. Aurkitzen badugu beti erpina, Oan irukin zer gertatzen da, nik horrezkatzen badut irukin, iru berbi kelau, hori da, bederatzi kelau, bost. Zer batatako zaite hemen? Berdina, begira. Jartzen badut minus iru berbi kelau, hau da, bederatzi kelau berriro. Hora, komeni zaigu, jartzea beti erdian erpina, eta gero, ateatzen ezkiegu simetrikoa. Orain bai, irudikatu dezakegula. Hasiko naiz erpinarekin, isa 0 denean, ik balio du minus lau, hor dago erpina. Bat denean minus iru, hemen. Bi denean 0, iru denean post. Hortik, horrela. Hemen du puntu batzuk. Eta horren ezkerraldeko adarrekoak. Minus bat denean iru, altura berdin hartzen dut usten, hor dago. Minus bat denean 0, eta minus iru denean bost. Elkartzea falta zaigu bakarrik. Orain bai bete dezakegu lau erresago ikusten dugulako grafikoan nola gelditu den parabola. Eremua zein izaten da paraboletan zenbaki errealen multzo osoa. Ibiltartea minus lautik gora, horra jarriko dugu, minus lau bada eremukoa, plus infinito arte. Simetria ardatza nun egiten du, isa berdin denean 0. Bera korra, noiz da bera, minus infinitotik 0 arte. Noiz da gora korra, 0tik aurrea. Plus infinito arte. Eta bukatzeko, zer da, bakoitia edo bikoitia? Funtzio da, bikoitia. Ardatza honekiko, simetrikoa delako. Eta honekin bukatuko nuke funtzio hau, urre da pixka komplikatuagoa da. Beste bat arte, agur?